oso gaztei zuzendutako produktu bat dela. Azken finean, haiek erabiltzen duten eta konsumitzen duten hizkera berdinean, modu berdinean, molde berdinean, ez? Bai, hori da ideia, ez? Azkenean, Wikipediarako beste ate bat irekitzea da baita ere, ez da egongo bideo horietan informazio guztia, bideo laburrak eta erakargarriak egitea delako asmoa, bideo pedagogikoak, erakargarriak izango dianak, baina, klaro, Wikipedian dagoen informazio guztia sartuko bagenu bideo horietan, asko luzatuko litzateke. Orduan, honen ideia da, oinarrizko informazioa modu erakargarri batean biltzea, eta izan dadila sarbide bat behintzat, ez? Zizkamizka bat, ez? Bai, gero hortik jarraitu dezakezu lantzen, baina behintzat oinarria hartuta. Horrek jakin mina piztu dezake, ez? Behin horrekin hasi, eta gero esan Ander, oain harakatu behar dut gehiago, edo honekin lotura daukan beste bat, zezkenen Wikipediak hori ere badu, ez? Bilaketa bat egiten hasten zarela, horrek beste batera eramaten zaituela, besteak bestera. Eta hor, helburua zein da? Ze gaiak eta ikusten dugu direla, esan ezagun, gai ataletan eta banatuta dituzuenak, gai serioagoak edo izan daitezkenak, modu erakargarrian landuta, baina jakintzaz, hor bai jakintzaz ari garela, ez? Bai, azalpen bideoak dira, orduan divulgazioa da helburu, baina hori, modu freskoan edo errasian edo, eta bada helburuetako bat, bada euskarazko ikusentzunezkoetan, eremu hori ere eskaintzea, beste hizkuntza komunitate askotan, existitzen dira horrelako ereduak, eta euskaraz ez zegoen horrela bintzat antolatua eta sailkatua saietan eta bintzat hor ekarpen berri bat, lehen ikusi ditugun datu hori erantzuten, baina horrez gain bada ez, Wikipedia bera irudiz hornitzeko, eta eduki libreekin, YouTubeen ere, presentzia izateko, azken finean horre egiten dira bilaketak. Eta interesa berdintxua duzuen hainbat jende elkartu zaretela, ezta? Jaurlaritzak batetik hor jarri du dirua, egitasmoa horretara ateratzeko, zuek jarri duzu zuen jakintza eta zuen ofizioa, eta Irudamatxok ere jarri du, hemen estetika edo puntu hori ez, esaten genuena, sare sozialetan ere importantea da. Bai, ekimen honetan eremu ezberdinetako jendea elkartzea oso importantea izan da, hor aipatuko genuke baita ere akademiatikan datorren beste alor bat, horrekin ere elkarlana oso zuzena delako, ez? Sortuko dian edukiak eta sortu ditugun edukiak ondo egon daitezela eta zuzenak izan daitezela bermatuko duen alorra litzatekelako, ez?